tirando de aquí. Ongi etorri berandu egira. Txoen. Izenak berriz gaizki azaldu dira, eta hau konpondu beharko dugu noizbait. Bai. Ados, prest daude? Bai. Bat, bi... Ui! Ongi etorri berandu egira. Amaiurrek 7 diputatu lortu ditu Espainiako hauteskunde orokorretan, eta koalizioko kideak posak txoratzen daude. Dagoeneko, entrenatzen hasita daude Espainiako giroan lekuz kanpo ez geratzeko. Ona irudiak. UPyDek ere emaitza onak lortu ditu itxoin, eta... Itxoin, unai, behar bada ikusentzulek ez dute jakingo zer den UPyD eta alderdiaren aurkezpen ezin hobea egin du bideo honetan Álvaro Pombok. UPyD! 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 Yo no voy a dar consignas ahora. ¡Viva Rosa Díez! ¡UPyD! Una red! Nosotros estamos en la red. En la Wikipedia y en los, ¿cómo se llama?, Wikileaks y en Facebook estamos en Internet. Tira, ba, emaitza onak UPyDrenak ere. Dena den batzuei ospakizuna garesti atera zaie. Alderdi horretako kide Gorka Maneiro pozaren poze saltoka hasi eta 5 cm zauria egin du ate baten markoaren kontra buruarekin jo ondoren. Ona hemen Maneiroren irudia kolpe hartu baino segundu batzuk lehenago. Hori ez dela bideoa. Manero, Maneiro, Madero... Bai, pasatu. Alderdi abertzalek erakutsi dute gizaldegetasuna diferentzia ideologikoen gainetik dagoela eta honako animozko mezuak bialdu dizkiote Gorka Maneirori. Artaburu! Edabide guztiak ari dira esaten PSOEk sekulako hondamendia jasan duela hauteskunde hauetan. Guk aurkitu dugun dokumentu honek ordea frogatu egiten du PSOEk ondo eutsi diola urte hasieran bere buruari jarritako erronkari. Que vamos a reducir 110. Izan ere, helburuak lortzea erraza da PSOEko kide honek bezain argi baldin badituzu gauzak. Y les voy a dar tres argumentos de peso, de mucho peso, para votar el próximo domingo. Uno tiene que ver con las pensiones, otro tiene que ver con el subsidio, las ayudas por desempleo, y otro tiene que ver... desempleo, pensiones, y el tercero tiene que ver... No, ahora se lo diré. Voy a empezar por donde he empezado. Luego les digo los tres. ¿Sanidad? No. Programa honen arrakasta neurrigabea ikusirik lortu dugu behingoz publizitatea jarriko duen enpresaren bat, beraz, barkatuko diguzue, baina orain tarte bat egin behar diegu iragarkiei. Eta gaurkoan eta behingoagaitik amaiera serioa eman nahi diogu programa honi. Afrikako ibaietako karamarroek ugaltzeko dauzkaten zailtasun handiei buruzko dokumental paregabea eskainiko dizuegu oraingoan. Sartu bideoa, hasi. Jode, macho, basa garaia. Eti politika... Politika, azkatu dut. Igual uste dute ezkertiarra garela. Bai, azkenean. Bai, hau da marka, gero. Marka da. Aizu, ikusi ezu, Athleticen beltzu bate jokatu. Bueno, ikpatu ere, nazkagarria da. Azten azkar, ezu. Trau bat? Ba, mesedez. Joan den astean abian jarri genuen lehiaketa badoa aurrerantza eta dagoeneko jaso ditugu zuek bialitako bideo eta bestelako mezu xelebreak. Oietako batzuk erakutsi aurretik ordea gogoraziko dizuegu parte hartzeko, Twitterren bidez bihali behar dizkigu zuela mezu edo bideo barregarri horiek, edo bestela beranduegik Facebooken daukan horman jarri.
Ilabete amaieran atsegin dut gehien jasotzen duen bideoak, saria irabaziko du ilabete ontakoa, Lekeitioko Villa Itxaso hotelean, bi lagunentzako gaua. Eta nahi baduzue aurreko egun ere bai. Muchas gracias, muchas gracias. Irabazle ugari eta galtzaile absolutu bakarra. Argazki horixe utzi digute Espainiako hauteskunde orokorrek. Galtzailea, Alderdi Sozialista. Rubalcabak 110 eserleku baino ez ditu lortu Espainian. El Partido Socialista no ha tenido un buen resultado. Hemos perdido claramente las elecciones. Historiako porrot handiena izan du Alderdi Sozialistak. Are mikatzagoa izan da porrota sozialistentzat Euskal Herrian. Aurreikuspen guztien arabera, Patxi Lopezen alderdiak eutxi egingo lioke ondoratzeari, baina ez da horrela izan. Orokorrean 400.000 boto baino gehiago galdu dituzte Hego Euskal Herrian sozialistek. Irabazleen artean Amaiur nabarmentzen da. 7 eserleku lortu ditu eta ordezkaritza parlamentario aldetik indar nagusi bilakatu da. Gainera Amaiurrek beste behin ere taula politikoa mugiarazi du, iragan maiatzean Bilduk egin zuen moduan. Botoei begiratuta ordea, berdinketa tekniko bat dago lau indar nagusien artean. 300.000 boto atera dituzte guztiek eta oso alde gutxi dago denen artean. Beraz, lau hankatako maila sendotuta atera da hauteskunde hauetatik. Eta hemendik aurrera, oso zaila izango du inork politika egitea, lauki hori kontuan eduki gabe. Bestalde, nabarmentzekoa da indar abertzaleen garaipena. Ezohikoa da horrelako emaitza batzuk lortzea gisa hauetako hauteskunde batzuetan, estatu mailan jokatzen diren hauteskunde batzuetan. Esanguratsua da Nafarroan lortutako emaitzak, bi diputatu lortu dituzte historian lehen aldiz. Geroabaik ezustekoa eman du eta 42.000 boto lortuta diputatua izango du Madrilen. EAJ eta Amaiurren arteko lehia oso gogorra izaten ari da. Esan diteke, biek lortu dituztela helburuak. Baina Ajurianiara iristeko lasterketa hasi besterik ez da egin, eta bi indar abertzaleak pare-parean daude momentu honetan. Dena den, inozokeria litzateke lehia horrengatik orain izandako arrakastaz ez baliatzea Madrilen abertzaleek euren ahotsa ozenago entzunarazteko. Jakina da euren artean desadostasun handiak daudela eta ezberdintasun ideologikoak ere bai. Baina, puntu komun batzuetan sikiera ados jarri beharko lirateke, esate baterako bake prozesuari eta normalizazio politikoari dagokionean. Azken finean, euskal gizarteak ez luke besterik ulertuko. Aste honetan, Argia aldizkarian, azken hauteskundeen inguruko valorazio eta analisi ugari bildu ditugu eta gai horri eman diogu azala ere. Gai beraren inguruan ere, hainbat datu eta mapa aurkituko dituzue interneten. Gainera, film labur bat eta dokumental bat ere kargatu ditugu gure multimedia kanalean. Enpresari eta enpresa sortzaileen munduan bai igotzen ari gara, hor bai, eta kasi erdia gara, zuzendaritzan ez. Zuzendaritzan asko nabaritzen da oraindik. Normalez izaten dira edo ikusteko postuetan, zuzendaritza orokorrean adibidez, baina gero ez daude. Gero ja pasatzen gara teknikarietara. Hori da, bigarren solairuan ez dira izaten hemen.
Baina batzuk izanen dituzte lorontziak ere bai, ez? Osea, bat ere... Izan deke, baino esken lorontziak ere dira gizonak. Handauden gizona ze de Montre. Administrazio konseiluetan ze pasatzen duzu. Igual, azkarrenak daudela, ke, ba. Ze, pasatzen da, oraindik ez ditugu gainditu, dauzkagun oztopo guztiak. Edo emakumeen, ba, oztopo kultural horiek dauzkagunak, ez? Nik ez dut aukerarik izango, karo, aur bat izaten badut, ba, zer egingo dut, orduan enpresa txikiagoa, ez dakiz zer, horrela gabiltza beti, ez? Enpresa munduan, desberdin konportatzen garela. Horrek ez du esan nahi, gaizki egiten dugula eta beraiek ondo, baizik eta desberdin, eh? Gainera nik uste dut gehiago nabaritu behar dela. Ez dakit igual erabaki bat hartzea edo zaten dugu, ai ez, gizonezkoen moduan egingo dut, ez? Ez? Jarriko naiz horrela, energika eta sarratuko naiz eta ez dakiz, ez? Osea, bakoitzak bere moduan egin behar ditu gauzak, ez? Gizonekoak esaten dute, ba, enbidiosoa garela, konfliktiboa garaak, eta ez dakiz zer, ez da egia. Aitzakiak dira, bereik abiltzen dituzten aitzakiak dira, ez? Osa, bi estilo desberdinak izatea, hori, bueno, bai, desberdina, baina interesantea ere, interesgarria eta beharrezkoa. Nafarroako raperoek elkarlanean kantu ederra egin dute. Artista ugarik hartu dute parte. Ala nola Itzi, Koyika, Beltxa, Jester, Bizu, Txula Potra, Sinónimo de Estilo, Jigso, Kreko, Josu eta MC Marshallek. Kantua elebiz da, gaztelaniaz eta euskaraz. Patxi Zigandak eta Iker Jakak egin dute Nafarroako hip-hop gunea kolektiborako. Atorren aste arte, artista... Zerekin godiogu ba, hilarte bizi Arnazten dugun munduaren bitxikeri Arrazata kulturak bere izten dira Rak musikak ekarri gaitu berri izona Ta polita da bestiontan Elkarlan egitea izan han Edo hemen bertan Gizon alepotik gora neurtzen da Nik pentsaerak zabaltzea da dudana Zorginak azala eta izea malurraren alabagokoenak Bertxolariek lastana eta labana izakien mamiarekin jolasten dutenak El pastor ha bajado del monte sobrero La bruja abuela libre impresa de su cuerpo El poeta disfrazado de negro le llaman rapero Aquí hacen falta todos por la unidad de los pueblos sí, napa, zorguña, nice, En un tiempo de guerra somos el cambio al alba Somos punto de respeto y creación de una cultura Hay alambradas a mi alrededor, menos en mi libreta Rap será serio cuando cambie este país de pandereta Rendimos tributo a la palabra que gritan paredes Somos muestra de unión al son de DJ Easy Breakers Hip Hop como cultura y movimiento protesta Creemos en la unión y esta canción así lo demuestra Batuketak batu, gaur metal idatzita Kultura tarapa batera graba bat ezaren txatxita Kalean ikasia zein den gura Haiek negi deiei beti zentxura Barregura, jijo nafen ordua galdua Ez dako gazteria, estatuta izan den azeria Herria agerian, gazte honordua iritsi da entzun Adoras un pensamiento que describo cada paso Una victoria y un fracaso que no olvido No son sentido a mi locura HP Cultura fue mi sueño Es mi realidad, será mi sepultura Trago bat. Trago bat, ah, bat. Baya, es que ez dakit irekin zen. Dizkaitaren naiz. Trago bat, gabe, dios.